Ekintza ugari egin ziren atzo Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko. Eguerdian adierazpen instituzionala irakurri zen Laudioko udaletxearen aurrean. Gaur elkartu gara, abenduaren 3an, ohi bezala Euskararen nazioarteko eguna delako. Ez da nazioartekoa, baina gure eguna da, ez? Erreferentzia hau. Eta beti, negu partean baldin bada ere, beti egitarau nahiko zume izaten dugu, eta horregatik irailera pasatu dugu jai nagusia, ez? Baina alata guztiz ere beti egiten da gaur bezalako zera bat, ez? Adierazpen instituzionala, eskolei begirako kontua, hemen ikusten duzu ere herriko plaza zen olako giroa dagoen, hau delata. Eta nik uste dut, euskararen eguna guztia badira ere, noizbait, piztu behar du ditugula sensoreak aktibatzeko eta kontuan izateko non gauden eta zertarako gauden hemen. Gaurkoan, adierazpen instituzional bat egin da, alderdi guztien artean adostuta, eta alderdi guztiek ere irakurri dute, irudikatzeko neurri batean honetan guztio gaudela elkarrekin, ez? Gero bestetik, abestu izan da Bagare abestia, irlatzen dugulako gure berreskurapen prozesu hori, eta azkenik laute hilatu abestia ere grabatu izan da, aprobetsatuta zer hau, sareetara bidaltzeko, ez? Badakizue elkartasun ekimen badela, gaizotasun batzuei begira eta horrela, eta lehen esan dako, eguraldi ona dagoen eskero, edo zertarako balio du egunak. Eta kontuan izan, arratzaldean ere, hainbat ekintza izango dugula Aldai plazan. Arratzaldean eskualdeko beste herri batzuetara zabaldu zen jaia. Okondon diskotzantzak girotu zuen frontoia. Urduñan aldiz guraso elkarte arduratu zen festa antolatzeaz. Gaur Euskararen egunean hanpatik urtero bezala txokolatea jarri dugu eta guretzat importantea delako Euskararen eguna eta Euskaraz bizi nahi dugulako. Amurrion iluntzean egin zituzten ekimen gehienak. Umeentzako jolasak eta kandelen ekitaldia egon ziren besteak beste. Irakurri dugun Bellaten eta Mion artean irakurritako mezua, Kike Amonalizek idatzitakoa da eta egia esan Euskararen aldarrikapena eta gaur egun bizi duen egoeraren aurrean zerbait egiteko beharrean gaudela eta mezuak ere aipatzen du datorren urtean Euskaraldia berriro errepikatuko dela eta saiatu behar digula ahalik eta indartsuen egiten eta gure indar guztiak horretan jarri behar ditugula.